Azken 23 urteetan Euskal Gatazkari buruz idatzitako 60 ipuin bildu ditu Iban Zalduak Nola izan garen gauza liburuan. Idazleak Donostian aurkeztu du bere ibilbideko 12. ipuin bilduma hau. Liburu ezberdinetan, liburu diferentetan barreiatuta zeudenak eta kasu batzuetan inedito batzuk ere sartu egin ditut, ez. Eta pixka bat, hori, ez, gatazkaren inguruko esan genezaken novela bat osatzen du, novela kaleidoskopiko bat, ipuinez osaturikoa, azken finean multiperspektibismoa batez ere azpimarratu nahiko lukeena, ez, gatazkaren alderdi ezberdinak, diferenteak hartu nahi dituena, hori, perspektiba ezberdinetatik analizatuta eta aztertuta, eta denboran zehar, ez, pixka bat historia nola bilakatzen den, erakusten duena, ez azken finean nahi gabe baldin bada ere, ze azken finean, hori, ez, bilduma bat izango litzateke. Guztiak argitaratu ziren euskeraz lehenengo, gero bildu nituen, liburu ezberdinetan, bai Erein argitaletxean, Alberdani argitaletxean, Elkar argitaletxean agertutako nire praktikamente euskerazko ibilbide guztiko bildumetan, eta gero horiek bildu nituen gaztelaniaz 2018an, como si todo hubiera pasado liburu batean, baina ez guztiak, ze batzuk kanpo geldituen ziren kontratu kontuengatik eta bar. Eta orduan hemen egin dudana da, askoz ere bilduma osoago bat, falta ziren ipuin horiek sartuta, eta sartuta ere zailaz, aurkitzeko zaila zen bat edo beste ere, zegoena liburutan, eta inedito batzuk, 4 zehazki, ez daudenak beste ino.